Azken saioan gerturatu ginen dagoeneko izoztutako lurraldera, Arktikora, eta bertan jarraituko dugu saio honetan ere iparpoloan, hau da, Arktikoan. Urte askotan, klima larrialdiaz, klima aldaketaz hitz egiten zenean, bazirudien arazoa edo klima aldaketa pairatzen zuen eremu bakarra, lurreko eremu bakarra Arktikoa zela. Edo behintzat aldaketa handienak eta nabarmenenak bertan gertatzen zirela. Eta hala da, agian, bertako izotza urtzea adibidez oso gauza bisuala delako, eta bazirudien hori ez, Arktikoko izotza urtzea zela klima aldaketak ekartzen zuen ondorio bakarrenetakoa. Eta ideia horrek arazoak ekarri ditu eta nagusiki bi arazo. Alde batetik, ez dela egia hori denik klima aldaketak sortzen duen arazo bakarra, eta hori jendeak hori ulertzea eragin du, eta bigarrena urruneko fenomeno bat izango balitz bezala irudikatu dugula klima aldaketa. Hori Arktikoan gertatzen da, baina Euskal Herrian ez. Beraz, klima aldaketaren aurrean kontzientzia sortzeko eta jendeak ulertzea lortzeko eta erantzun bat eragiteko ez da izan estrategia onena. Eta estrategia horren protagonista ez Arktikoa jartzea eremu klima aldaketaren enblema, eta horko protagonista izan da hartz polarra dudarik gabe. Hala imaginatu dugu hartz polarra ez, izotzik gabe, elikagai gabe, ezin ehizatu. Hala da benetan, hala hori gertatzen zaio hartz polarrari edo esageratzen ari gara, edo gaizki ulertu dugu. Perspektiba falta zaio ideia horri, hori ikusiko dugu beste gauza batzuen artean gaurko saioan. Zenbait ikertzaileek jada ohartarazi dute krisi klimatikoaren sinbolo bezala hartz polarra erabiltzea ez dela egokiena, eta hori da hain zuzen ere orain arte egin dena. Baina ez da guztiz egia edo ez da guztiz zuzena hartz polarra erabiltzea. Diotenez beste espezie batzuk egokioagoak izan daitezke berotze globalak dituen eraginak zuzenagoak direlako edo nabariagoak direlako klima aldaketak espezie horiengan duen eragina. Baina hartz polarrean ez dago hain argi. Egia da, planetaren berotzearen ondorioz, munduko 26.000 hartz polar basati, horien populazioak jaitsiera nabariak izan dituela eremu batzuetan, baina ez da unibertsala, ez da hartz polar guztien egoera, eta hori baino konplikatuagoa dela diote ikertzaileek. Hartz polarrak eta baita beste itsasugaztunek, Arktikoan bizi diren beste itsasugaztunek, neurri handi batean ehizarako itsasizotza behar dute, eta Arktikoa berotzen denean izotz hori murrizten da, eta egia da ehizatzeko zailtasunak dituztela, bai hartz polarrak, baina baita beste itsas animalia batzuk. Eta izotza desagertzen den eremuetan animalia horiek ere desagertzea espero da. Baina Arktiko osoan dauden hartz polarren 19 azpipopulazioetatik 3 ikusi dira epe luzeko populazioan jaitsierak. 19 osotatik 3. Horien kopurua 800 ingurutik, 800 hartz izatetik 600 hartz polar izatera pasada 2016 eta 2021 urteen artean.
Norvegiako Svalbard artxipielagoan, adibidez, badaude hartz polarrak, eta eremu hau, artxipielago hau, da lurrean azkarren berotzen ari den eremua. Bertako temperaturak bataz beste 4 gradu igo dira azken 50 urteetan, ikaragarri zenbaki altua dau, eta itsasoko izotz kantitate nabaria urtu da, desagertu da, temperatura igoera horregatik, eta horrek bertako biztanlerian beldurra sortu du, bertan bizi baitira 300 bat hartz polar, eta kezka sortu zitzaien ea temperatura igoera horrek hartzen populazioa bapatean desagertzea eragingo zuen. Baldintzen aldaketa hori ikusita ere, Svalbardeko hartz polarren populazioa oraindik ez da jaisten hasi, ez da hasi populazio hori ez da hartz polarrak galtzen hasi oraindik behintzat, eta zergatik izan daiteke hau bada berotzeak eragin duen, eragiten ari den eragin negatibo hori beste eragin positibo batek konpentsatzen duela dirudi. Eta eragin positibo hori izan daiteke hartz polarra dagoeneko ez dela izatzen edo gutxiago izatzen dela. Litekeena da, hartz polarraren populazio hori berreskuratzen ari dela, 1973an Norvegiak hartz polarraren ehiza debekatu zuenetik. Beraz, litekeena da, klima aldaketak eragin negatiboa sortzen aritzea momentu honetan, baina ehizagatik zegoen beste eragin negatibo hori berreskuratzen ari denez, hartz polarra oraindik ez dagoela gainbeheran eremu horretan. Hala ere, hartza bere ehiza praktikak aldatzen ari da, eta elur oreina eta fokatan zentratu da lehen egiten ez zuena. Eta gainera, hartz hauek izotz gutxiago dagoenez, distantzia luzeagoak egin behar dituzte igerian, ehizatzeko edo haien bizi zikloak betetzeko. Ze gaur egun, duela 3 hamarkada baino, 3-4 hilabete gutxiago pasatzen ditu eremu horrek izotzik gabe, eta badirudi udaberrian hartz polar hauek ehizatzeko denboraldi erabakigarria ez, udaberrian ehizatzen dute gehien bat, izotz nahikoa dagoela, oraingoz behintzat. Beraz, udan badirudi izotz asko galtzen dela, baina udaberrian badirudi hartz polarrarentzat oraindik eremu horretan nahikoa izotz dagoela. Hala ere, esan behar da, Svalbard artxipielago hau plataforma kontinentalean dagoela, hau da, sakonera txikiko itsasoa duela inguruan, eta udaberrian bertara gerturatzen dira fokak, beraien kumeekin, eta beraz nahiko erraza da bertako hartz polarrentzat oraindik ere ehizatzea. Baina beste eremu batzuetan, Artikoko beste eremu batzuetan, itsasoa ez da hain emankorra, eta beraz foka gutxiago daude, baita beste animalia batzuk ere, eta bertan hartz polarraren populazioak estutasun handiagoa dituzte. Pentsatzen da Alaskan eta Errusian gehien bat, hartz polarrak arazo larriak izango dituztela, 2080erako bertan izotzaren kantitatea asko murriztuko delako eta badirudi elikagatzeko arazo gehiago izango dituztela.
Hala ere, hasiera batean pentsatzen zena, baino hobeto edo gehiago ari dira bizirauten hartz polarrak, egia da ezin dela hartzen egoera orokortu, ez, toki batzuetan ondo daudelako edo ezain gaizki, baina beste batzuetan okerrago. Eta egoera honek nahasmen handia sortu du, zabaldu den ideia horrekin, baina baita ere bertako biztanleentzako, Kanadan adibidez, bertako inuitak badirudi diotela hartz asko ikusten dituztela, eta haiek ez dute arazorik ikusten. Beraz, haiek hartz asko bizi diren eremu batean bizi direlako ez dute ikusten arazorik, baina beste eremu batzuetan egoera ez da hain ona. Hala ere, berotze globalak jarraitzen badu, espero izatekoa da azpipopulazio asko erabat desagertuko direla, izotza desagertzen den heinean. Beste eremu batzuetan, izotz estaldurak jarraitzen bali badu, edo ez bada hainbeste murrizten, hartz polarraren populazioak ondo bizirautea espero da. Beraz, esan dugu, 19 hartz polar populazio daude Artikoan, eta 19 horiek baldintza desberdinetan daude, eta beraz, ezin da orokortu eta esan hartz polarrak gaizki daudenik desagertzen ari direnik. Espero izatekoa da, egoera okerrera egingo duela, baina ezin dugu orokortu. Hartzaz gain, animalia migratzaile asko joaten dira Artikora, lurralde hori bisitatzen dute animalia migratzaile askok, eta haien behin-behineko bizilekua izaten da, eta beraz klima aldaketaren efektuak ere sumatzen ari dira bertara migratzen duten animaliek. Eta batzuk ikusiko dugunez, haien jokabidea aldatzen ari dira, baldintzak aldatzen diren heinean. Animalia migratzaileen jokabide aldaketak aztertzen dira haien aldaketa fenologikoak aztertuz. Eta zer da fenologia? Faktore klimatikoen eta izaki bizidunen bizizikloen arteko erlazioa. Animalia migratzaile bakoitzak bere bizizikloa du, biziziklo oso zehatza gainera, eta beste animalia migratzaileetatik desberdina izaten da. Desberdintasun handiak daude migrazioetan eta baita bizizikloetan ere. Eta aldaketa fenologiko txikienak ere eragina ikaragarria izan dezake espezie bakoitzaren migrazio ibilbideetan edo migratzeko garaian eta oro har biziziklo osoan. Artikoko animaliak klima aldaketara nola egokitzen ari diren ikusteko, jarraipen bat egiteko bilduma bat sortu da, animalia itsastar naiz lehortarrekin, eta gaur egun bilduma horrek 86 espezie biltzen ditu. Eta hauen jarraipena egiten dute 1981tik. Bilduma hori erabiliz, bertan lortu dituzten datu pila hori erabiliz, 3 espezieren fenologia aztertu dute, klima aldaketa espezie hauetan nola eragiten ari den aztertzeko. Espezie hauetako bat, 3 espezie hauetako bat, arrano beltza izan da, Aquila chrysaetos izen zientifikoa. Espezie horretako indibiduek udaberrian migratzen dute iparralderantz, Artikorantz egiten dute bidaia eta bertan kumatzen dute, arrautzak erruten dituzte, haientzat hori delako, eremu artikoa delako,
arrautzak erruteko eremua proposa. Hegazti hauen ugalketa eremura iristeko garaiak konparatu dituzte denboran zehar 1983tik 2017ra. Eta aurkikuntza harrigarria izan da. Urtero ikusi dute zertxobait lehenago iristen direla arrano beltzak kumatzeko eremu horretara, haien helmugara, eta honen arrazoia da elurra lehenago urtzen dela. Beraz, haiek ere lehenago iristen dira. Gainera ikusi dute ezberdintasuna dagoela bertara lehen iristen diren hegaztien adinean, hegazti gazteak lehenago iristen dira, helduak baino, eta beraz lehenago iristen direnez, leku aproposagoak aukeratzen dituzte, eta beraz ikusi dute hegazti gazteenek helduekin alderatuz abantaila ateratzen ari direla egoera horretatik. Fenologiarekin zerikusia duen beste prozesu bat erditze garaia da, kumeak izateko garaia, eta populazio basatietan haien demografian eragin handia du kumatzen edo erditze garaia zein den. Ugaztun askorentzat adibidez, haurdunaldiaren amaiera eta edoskitzearen amaiera arteko garai horiek klabeak dira, ze energia eskari handiena bertan gertatzen da. Kumea izaten duten garai horretan. Eta horregatik, erditze garaiak landaretzaren garai optimoarekin erregulatuta daude espezie askotan. Karibu espeziea, adibidez, Ipar Amerikako eremu borealetan eta artikoetan bizi da, belarjalea da, eta 100 karibu indibiduen erditze garaiak alderatu dituzte baita ere denboran zehar, 2000 urtetik 2017 urtera. Ikusteko ea erditze garaia aldatu den espezie honetan. Eta hain zuzen ere, ikusi dute karibuek erditze garaiak aurreratu egin dituztela, urteak aurrera joan ala, baina ez da joera berdina ikusi hegoalderago bizi diren populazioetan. Iparraldean ikusi dute joera nabarmen hori, baina ez hainbeste hegoaldean. Eta ikerketa hau izan da, lehen aldia karibuen aldaketa bat, haien bizizikloan aldaketa bat ikusi dena klima aldaketak eraginda. Zen noski erditze garaiaren aurrerapena baita ere Artikoko klima aldaketarekin erlazionatuta dago. Fenologiarekin zerikusia duen beste prozesu bat da, eguraldi aldaketen aurrean energia aurrezteko jokabideak izatea. Hau da, animalia gehienak behintzat gutxiago mugitzen dira egunean zehar neguan, udan baino energia aurrezteko estrategia moduan. Beraz ikusi nahi zuten, ea honetan ere energia erreserbak mantentzeko estrategia horretan ere aldaketak ote zeuden. Eta horretarako hainbat espezie aukeratu zituzten. 2 belarjale, karibua, aipatu duguna, eta altzea, eta 3 haragijale. Bat hartz beltza, bestea grizzly hartza eta otsoa. Eta hauen mugimenduak aztertu zituzten 1988 eta 2019 urteen artean. Eta emaitza espero zutena izan zen. Oro har murriztu egin zen animalien mugimendua neguan udarekin alderatuta. Baina ustekabeko patroi bat ere aztertu ahal izan zuten, ze azken urteetako temperatura igoeraren eraginez,
ikusi zuten karibuak eta altzeak beren egunean zeharreko aktibitatea handitu egin dutela, ez dutelako energia erreserbak hainbeste gordetzeko beharrik, ez duelako hainbeste hotzik egiten, baina kontrakoa gertatzen da harrapakarien kasuan, hau da, haragijaleen kasuan. Beraz, belarjaleen eta haragijaleen artean erantzun asinkroniko bat dago klima aldaketari. Eta honek eragin ikaragarria izan dezake maila trofikoetan, ze honek esan nahi du belarjaleak garai batean aktiboago egongo direla eta haragijaleak beste batean. Eta beraz, eragina izango du harrapari eta harrapakinen arteko topaketetan gutxiago ikusiko dira edo zailago izango da haien arteko elkarrekintzak gertatzea, eta horrek azken finean energia gastuan eragingo du eta ehiza kopuruan eta hainbat beste parametrotan. Beraz, ondorio demografikoak argiak dira, hala gertatzen baldin bada behintzat, bai harraparientzat, baita harrapakinentzat ere. Fenologian gertatzen ari diren aldaketa hauek erronka bat dira, espezie migratzaileentzat ikusi dugunez, hainbat aldaketa gertatzen ari dira dagoeneko, bereziki garrantzitsuak diren erditze garaian, edo elikatze ibilbideetan, edo energia erreserbak mantentzerako orduan, hainbat aldaketa gertatzen ari dira espezie askotan. Eta honek guztiak dudarik gabe Artikoko animalien bizitza baldintzatuko du azken hurrengo urteetan. Animalia migratzailez ari garela, ez dugu aipatu migrazio aldaketarik gertatu denik, baina noski badugu adibide bat, migrazio aldaketa gertatu zaion espezie bat, klima aldaketagatik, eta hauek Artikoko antzarrak dira. Hauetako populazio batean, 1000 kilometro aldatu dute haien ohiko ugalketa tokia, eta baita migrazio ibilbidea ere. Ikertzaileen ustez, bai klima aldaketagatik, klima aldaketa da honen eragilea, baino baita giza presioa. Gizakiak Artikoko antzar hauen populazioen gain eragin duen presioa. Antzar hau eremu artikoan ugaltzen da eta negua Europan ematen du. 10-15 urtetan zehar espezie horretako populazio bat Svalbard uhartean ugaltzetik pasatu da Errusian ugaltzera. Lehen aipatu dugu Svalbard, Artikoko antzarrak ere bertan egoten ziren, eta orain Errusian ugaltzera aldatu dute haien eremua. Beraz, 1000 kilometro aldatu dute. Eta noski, bertara iristeko migrazio ibilbidea ere aldatu egin dute ondorioz. Espezie honek mundu osoan 2 populazio ditu, mendebaldeko taldea izango litzatekena Islandian eta Groenlandiako ekialdean dago, eta bertan ugaltzen da, eta bestea, eta Britaniar uharteetan ematen du negua. Eta ekialdeko taldeak, Svalbard uharteetan ugaltzen zen edo da, populazioaren arabera, eta Dinamarkan, Herbeheretan eta Belgikan pasatzen zuten negua. Hau da, udan iparraldera, neguan hegoaldera. Aipatu ditugun aldaketa hori egin duten hegazti taldea da bigarren honetakoa, lehen Svalbarden ugaltzen zirenak, eta orain talde horren zati bat
zenbla berrira joaten da ugaltzera. Beraz, talde hau, ekialdeko talde hau, bitan banatu da. Eta Norvegian eta Errusian ugaltzen hasi diren populazio honetako populazio hau 24% hazi da denborarekin, eta ematen du ugalketa arrakastatsua izaten ari direla eta biziraupen tasa nahiko handia dutela, beraz, geroz eta handiagoa dela Errusian ugaltzen den populazio hau. Eta horretaz gain, geroz eta antzara gehiagok erabaki dute migrazio ibilbide hori hartzea. Kalkulatu dute 4.000 antzara daudela gutxi gorabehera populazio horretan, Errusian ugaltzen den populazio horretan, eta antzara hauez gain, beste hegazti espezie batzuk ere ibilbide berbera hartu dutela dirudi. Momentuz ez dute uste genetikoki desberdinak direnik Svalbarden eta Errusian ugaltzen diren antzara hauek, baina populazio desberdinak badirela hori argi dute. Aipatu behar da, hala ere, Errusiako ibilbide hau aurrekoa baino luzeagoa zela. Beraz, zergatik erabaki edo aukeratu dute antzara hauek migrazio ibilbidea aldatzea, ugalketa eremua aldatzea. Ikertzaileek uste dute klima aldaketa dela arrazoi nagusia. Eta baita ere, giza presioak ere bultzatu ahal izan ditu hegazti hauek Errusiara migratzea, Svalbardera beharrean. Alde batetik, gaur egun Errusian dituzte garai batean Svalbarden zituzten baldintza klimatikoak, beraz hori alde batetik izan daiteke arrazoi nagusietako bat, baldintzak, haiek behar dituzten baldintzak orain Errusian topatzen dituztela, baina ibilbide tradizionalean ere, hau da Svalbardera joateko ibilbide horretan, badirudi nekazaritza handitu dela, nekazaritzak presioa eragiten diela hegaztiei, hauek uxatu egiten dituztelako, eta baita ere habitatak aldatzen ari direlako. Bazegoen aurrez beste antzar bat, antzar mokolaburra, ibilbide hori egiten zuena Errusiara, eta pentsatzen dena da, Artikoko antzarrak hauei jarraiki egin dutela migrazio aldaketa hori. Beraz, emaitza hauek alde batetik, kezkagarriak dira, bizi zikloa eta migrazioa aldatu beharra izan dutelako antzar hauek, baina beste alde batetik erakusten dutena da, berotze globalak edo eta gizakiak eragiten dituen edo ditugun presio horiek, beste gizakiengan, migrazioaren bidez edo migrazioaren aldaketaren bidez, eta baita aipatu ditugun beste jokabide aldaketen bidez, eraldatzeko aukera bat edo moldatzeko aukera bat izan dezaketela Artikoko animalia hauek. Eta agian, klima aldaketak eta giza gure jarduerak eragiten dieten kalteak moduren batean konpentsatu ditzazketela haien jokabideak aldatuta, fenologia aldatuta eta azken finean bizi zikloak aldatuta. Hau izan da guztia izotzari buruz, hainbat gauza ikasi ditugu glaziarri buruz, Antartidari buruz, eta oro har, ur izoztua, gure planetan ur izoztua izateak duen garrantziaz. Hurrengo saioetan beste gai batzuk jorratuko ditugu,
eta bueno, ikusiko dugu ze ikasten jarraitzen dugun. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.